Badaramatzat, ez dakit 15 urte baino gehiago holtza gainean eta gauzak aldatzen joan dira, esango nuke bereziki gugandik. Hartu dugula ardura hori besteek egingo ez zuten lan zikin hori egitekoa, saretzekoa, saiatzekoa gauzak beste modu batean egiten, badakitari naizela esaten gauza lauso pila bat, baina uste dut hori izan dela gehiago espazioa gure ganatze kontu bat, eta plaza hartze kontu bat, eta bueno, uste dut hori aldatu dela bereziki, eta gero esango nuke programatzaileen aldetik eta, bueno, segun eta disiplina, kuradoreak edo dena delakoa, esaten dute hori ere feminizatu egin dela, eta hori ez da nahi eta nahi ez gure onerako, ze horrek ere esan nahi du prekarizatzea beti emakumea tarteko dagoenean, saiatzen dira gure ez dakit eskubideak edo baldintzak okertzen, ez? Baina hori plaza hartu dugula uste dut. Azken urteetan musikari bezala gutxiago jasan dut, esango nuke ez dela bakarrik genero kontu bat, adinarekin ere batzutan lotuta egoten da, ez? Esaten den paternalismo kontu horiek eta bar, baina musikaren mundua ere ezagutut beste itzaletik, ez, teknikari bezala eta bar, eta hor bortitzagoa izaten dela, zure lekua respetatu araztea, ez nahi eta nahi ez jazarpena jasotzen duzulako eta bar, baina tratatzen zaituztelako askotan jakingo ez bazenu bezala, edo zerbait azaldu beharko balizute bezala, eta batzutan behar dugu azalpen bat, baina ez emakumeok bakarrik baizik elkar laguntzea guztion artean, ez? Eta ez hainbeste, emakume zarelako pentsatzea ez dakizula zertan ari zaren zure lanean nolabait.